Edozein moduz, gaur, aresti aipatzea, eta gore aipatzea esango nukenik, tokatzen zaio, Geredia eta Arroi, goizean sarrera hitzaldea hori dela eta egin dugu, eta orain mahai ingurua ere arestiren eraginaz antolatu dugu. Behar bat esango duzue, betiko jendea, lehen jende gaztea hemen aritu da, eta orain betiko jendea ekarri dugu. Zergatik, alde batetik, Geredia elkartearen asmoa izan da, behar bada berriak ere ekartzea, baina nolabait aresti urretik ezagutu zutenek ero, hemen zuen aurrean mintzatzea ere ona izango zela, eta hortan, dudarik ez dago, Juanito San Martin Eibarren bertan ere berarekin bizi izendakoa da, aresti Eibarra etorri zen bizi izatera. Txilardegik badu zer ikusi arestirekin, naiz eta bera urte haietan eta kanpotik ibili, atzerriretua egon, baina euskara batua dela eta hor harremanak izan zituen. Angel Zelaieta bere biografoa dugu nonbait, eta arantzak ere Lur editoriala sortu zenean eta onutz etorri zenean Durangoko azokara eta bererarekin jardunea da. Beraz, besterik gabe arantzari utziko diot moderatzaile gisa hitza eta aurrera. Oraingoz moderatzeko besterik ez dagoenez, nik uste dut hobe izlariak, ez? Zerbait kontatu orduan. Zura egin biagare. Zelaieta, Txilardegi, San Martin, ez da lehenengo. Zuri? Uste du momentua izaten ala, momentu batzuetan informatzeko momentu bat. Gure artean bada ohitura bat, da uste dut hemen zatuztek zerbait salatu du, baina informatu gabe, jakin batek ez dakian gauza baten iritzia ematea oso ohitura gaude, da horretan ohitura txar badago, uste dut ez dakite Euskal Herrikoa bakarri dan, baina gure artean nahikoa zabaldua. Gizon bat, bere responsabilitatea du gizon batek, eta bere libertadea bestien aurrian ere errespetatzeko. Hau da, noberak neurtu behar du, noraino duan bakoitza bere libertadea. Eta uste dut, aresti nahikoa gizon librea zela, eta horregaitik esan zituan emeste disgustu, eta bere kontradizio guztiak gure herrian izango ditugu nonbait. Baina, hemen esan behar dut, mai aurrekoan, eta nire adiskide, apreziatzen dut, eta Bernardo Atxagak esan du, arestik Elioten poesia bat aztertzerakoan, esate zuala gramatika aztertzen moduan, jartze zuala presentia, pasadua eta futurua. Hori zala Euskaltzaindiaren euskara batua. Puntu hortan Euskaltzaindiak ez du emon normarik. Hori arestik bere gizara jarriko zuan, baina Euskaltzaindiak ez du zer ikusirik. Aresti Euskaltzaindikoa pasan ere, bere meritua izan, baina Euskaltzaindiak ez du persona bat lotzen, bere iritziak libreki eman alizateko. Eta hau garbik gelditu da dira, eta hemen, hori, Bernardo Atxagak esan duena sarri inflatzen da, eta gero ikaragarriak sortzen dira. Hola, ez dugu herri bat lortuko, ez gabiltza gure herrikintzan, ez dugu gure herria maite, horrelan aritzen bagera. Errespetua behar da, eta errespetu hori hasten da hortik. Instituzio bakoitzan iritzi bat eman behar bada, ezauturik zertan ari dan, da gizurrik ez esan. Gizurrak hankak labur ditu, baina nazpilak egiteko ez da hain labur. Bestetik gizonarekin berdin, gizon bakoitza da berak egiten duena eta esaten duena den erresponsable. Eta arestik eta nik behintzat badakigu hortaz anitz, edo bagenekin hortaz anitz, gu bizikinan gizartearetan. Horregaitik, sarri baita ere humorez hartzen ohitua gaude. Eta uste dut ere humore gehiago hartu beharko dugula, falta egingo dugu edenaketan. Arestik, esan dut bere kontradizio guztiekin bizi zen, gure herriaren kontradizioak neurri handi batean. Eta gure herrian ere nun kokatu kontradizioak desberdinak sortzen dira. Ez da berdinan Bilbon bizi,
Eibarren bizi, edo Donostian bizi, edo Azkoitian bizi, jakina. Gizartearen kondizioak desberdinak dira eta. Baina kontraez guzti horiek gure barnean ditugunez sarri alkal ulertu ezina dugu. Bestetik baita ere ikusi dugu hemen lehen zabalkunde falta dugu edo informatika falta, hau da, informatze falta, eta informatze falta hori aldizkari bat ateratzen da, ez du arpide dunik, baina hori da informazio falta bat. Informazioa bakoitzak bilatu bila dut, aldan zehatzen bilatu. Eta ez inori errurik bota. Gogoa duanak bilatzen du bidea. Horretarako gogoa behar da. Eta gogoa zuzena bada, zuzen bilatuko du bidea. Okerra bada, oker bilatuko du. Aresti eta gure garaian esan errezagoa orain baino informaketa. Euki kontuan, erdi klandestino ibiltze ginela, da euskaran gauzetako batzartzeko ere sarri isilpian. Eta hori, hemen mailan daudenak nikaina badakite. Arestiren gan, garrantzitsuena dudarik gabe, antzerkiak idatzi zituen, baita ere eleberriren bat, ipuiak, baina batezbe poeta zen. Eta nik bere poesiaren aldetik zer eragin izan duan, gainerako guztiari eman diona izan da, ze ikusten du gure herrian poetak, gure herrian herririk gehienetan poetak aurretik joan izan direla, sentipen gehiago jarriaz. Eta Aresti aipatzean, lehen da bizi, bere gizartia baino lehen, berak edan zuen iturri batzuk aipatu nahi dituzke. Hemen esan da Eliot, da egia da. Eliot ezagutze zuan. Bere poetikak era asko ditu, eta bada bide hortatik datorrena. Nik esango nuke, Bal Wimanek hasi zuena, hori bere hitzaurrean, hau da, harri eta herrin hitzaurrean, alan jarri nuen, eta uste dut alan dela. Bal Wimanek jarritako poesia librea alde batetik. Baina ez segur asko Bal Wimanegatik zuzen, baizik, zerbait hartu basuan ere hortik, gehiago iduritze zait, Nerudagandik, edo oraindik gehiago, Blas de Otero. Blas de Otero adizkite mina zuan Arestik. Baina poesia egiteko eran, Blas de Oterok ez du ikusten herri baten problematika. Hau da, ez du ikusten nazio aldetikako herri baten problematika. Baizik, arazo sozial, gizarte kontuakin, soilik. Baina Arestik bi problema zituan. Aberri problema, alde batetik, eta bestaldetik gizartearena. Bi horiek kurutzatze ziren. Bi horiek kurutzatzean bere postura hartzen du aurreko egoeraren aurrian. Horregaitik, Blas de Oterogandik desberdina da ideologian. Naiz eta poesia gintzan zerbait hurbildu. Inori hurbiltasunik ematekotan hortik bere iturria markatzerakoan, dudarik gabe, behar bat ez lehenengo partean, baina bigarren aldi baten, ze Aresti baditu bere aldiak, Bizkaitarra poemarekin hasten dena, eta maldan beran, behar bada bukatu, edo maldan beran forma bat ematen diona. Eta gero, bigarren parte badator, harri eta herrikin hasten duana. Eta Euskal Herria, eta Harrizko herri hau, jarraituko zuena. Orduan, bigarren parte hortan, oraindik, hor ikusten da bere problematika, bere egoera, hau da, gizartearen aurrian, bere jarrera, hurbilago dago, eta titulua berak ere alan adierazten digu, Celso Emilio Ferreiro gandik. Celso Emilio Ferreiro ezagutze zuen, eta titulua berak ere badu zer ikustekorik, zeren Aresti baino 4 urte, Arestin herri eta herri baino 4 urte lehenago argitu ditu bai zen, Celso Emilioren Longa noite de pedra. Horrez iran poesia gintzarako bere iturriak. Gero beste arazo bazen gure gizartea eta euskararena. Hortarako bere aurretiko poetak ezagutu zituan, baina zeuan gizartean Aresti ezan bakarra. Arestik bazituen ingurukoak. Behar bada eta niretzat partikularki dudarik gabe, denen gainetik jarri zen poesian Aresti. Ze Arestik informatu zen munduan poesia nondik nora zebilen, eta
zein eta garaia haietan Lauaxetak egin zuen bezala euskal poesiara haize berriak ekarri ikusirik Valeri eta beste poeta frantsesak eta baita ere 29ko gizarteko poeta espainola nundi zebiltzan ikusirik euskal poesiari forma haiek edo haize berriak ekartzea, hori bedori egin zuen Arestik ikusirik munduko poesia nundik nora zebilen. Eta bere gizartean, bera animatuko zutenak, eta bera baino lehenago pausuak alde hortatik emendakoak badira, dudarik gabe, ezin dugukatu Jon Mirande bat, eta baita ere neurri handi batean Iratze Eder bat, eta beste zenbait, Peilen bera ere bai. Eta hoiengan, eta bere hurbilago geuden beste batzuengan, harremana izan zuen eta iritziak kruzatu ere bai, eta hortik zetorren Arestiren poesiagintza. Hala ere, Aresti, vanguardista edo idea aldatzaile berri guztieri gertatzen bezala, bere garaian etzan ondoegi konprenitu, etzan ondoegi ulertu, eta horrek ekarri zion sufrimendua, horrek ekarri zion jende asko kontra jartzea, eta hortik gainera eduki kontuan bere problema partikularrak ere bazituan, partikularra lehen esan duena, gizartiak eginak eta bere egoerak eginak. Bilbotarra zen, euskaldun berria zen, eta neurri baten bera bizi izan, giruaren kontra ari zen, bakarrik, eta euskal literaturaren munduan sartu zenean, kontrako asko, beti ere inertzia bat sortzen delako, berez etortzen dan, berez etorren literatura gintzatia onartua, formalizatua, eta horre guztiok austera etorri zen. Baina kontuan euki, auste hortan bakarra etzela. Behar bada bai indartzuena eta goren joan zena, bere ekintza guztia hortan eman zuana eta responsabilitate guztia egin lana egin zuana. Horrez gainera, ez dut luzatu nahi, beste batzuk hitz egiteko daude, eta gero alkarrizketan nahi baduzute galderaren bat, markatu ditudan bi puntu horiek, kanpoko influentziak beriak, ikasketak esango nuke, nundik hartu zituen iturriak ikasketetarako, hau da, literatura edo poesia letren artea denez, arte aldetik nundik hartu zituen iturriak, eta bere garaiko giroan zer aurkitze zuen bai gizartean eta baita ere garai hartan literatura gintzan ari zirenen artean. Hortaz, edozer galderara iba duzute, gertu egun nahi zeduntzuteko. Nik uste dut obedegula banan-bana hitz egin dezaten eta gero galderak eta erantzunak egingo ditugu. Orduan, orain Txillardegi tokatzen. Ez da egin hundik hasi, niri esan zidaten, Arestiri buruz hitz egiteko, eta, Gerediagakoak esan zidaten, nik ezagutu nuela, nire ustez Juanito San Martinek ere bai, eta Zelaietak ere bai, beraz, egia esateko, nahi zuten ni etortzea eta etorri naiz, eta orduan, ez dakit nondik hartu gauza, eta pentsatuet, esan zidaten, gauza personala aipatu nezakeala, nik ezagutu nulako, eta orduan, egingo eta olako, nik ere, Juanito egin du bezala, alako gauza general bat, eta gero espero dut, galde erantzunak, edo galdeak baldin bagode eta guk erantzunak ematen baitugu, gauza biziago izango dela, ezta? Lehenengo gauza, nik Arestien karta guztiak, eta batez ere Belgikan egon nintzen garaian karta desente hartu nun, eta hain zuzen ere, Angel Zelaietak izan zian, liburua argitaratzeko da zeudela, obra osoakin, eta orduan ezin izan ditut konsultatu, zoritxarrez, honea etorri baino lehenago. Hain zuzen ere, zuri eman izkizun denak, eta geroztik gabe gelditu naiz, espero dut hobezala, dudai gabe zuen obretan agertzea, eta horretik esan ez dut denborarik izan behiratzeko. Baina dana dela, nahiko ondo goatzen naiz Arestiz, eta gotatuko dizuet horako zerbait ez da. Lehenengo gozanik esan nuke, gauza oso harri bat, eta harrituko zeate, hain zuzen ere, Aresti gizon ezkertarra izanik, nik uste dut hala ere bazuela antza hunditia sentidu askotan, Horixekin eta Mirandeekin. Eta pentsa, Joan Mirande eta horixe oso desberdina diala, ez da. Baina, ezagun nuke, halako zerbait, nik arkitzen nion, halako, ez da nola esan, baina, alde batetik, euskaltzale porrokatua, dudaik ez dago,
Bestetik, esan dezagun euskera batuari buruz nolabait ere, bide markatzaile bat, batez ere bere praktikan, noain irakurtzen ditugunean, bai horixen gauzak eta bai zesanik ez Jon Bindandenak eta Arestirenak badirudi, Arantzazuko bileraren ondoko idaztia diala. Esan ia praktikan berak proposatu duten bidea horixe da euskera batuan onartu dena, ezta? Orduan, alde horretik hori. Bestetik, nik izan ditu sekulako istiluak horixekin, Mirandekin eta Arestirekin ere bai, egia esateko, ezta? Eta zergatik, nik esango nuke, arrazoi, batez ere, arrazoi politikoengatik, ezta? Orduan, kontatuko dizue pixka bat hori guztia, baina, dana da, nik esan berdet, argi eta garbi, esate baterako, Elsa Schellen, ni Belgikan nintzanean, inorretzan atrebitzen libururik argitaratzen, eta Arestik idatzi zian, esan zian, nik ateako dia liburua, eta orduan, presentatu nuen liburua, gaina irabazizun sari bat, hori Juanitok ere kontatu ezak zerbait, Euskaltzaindiak ere izan zituen istilo batzuk, nola da posible etako bati sari bat ematea, eta hori guztia eskertzekoa da, garai hartan, gauza hauek oso garai zaila zan olako gauza egiteko, eta Arestik hartu zituen arriskuiek, eta orduan Elsa Schellen eman ezagun, atera zan kriseilu zailean, bera bat bazen egiten, ezta? Orduan nik usteet, Juanitok esan duen bezala, Aresti ezin dela hartu bere girotik aparte, izango litzateke alako anakronismo bat egitea. Eta ikusi behar da, gauzak nola zeuden hemen momentu hartan. Esan nahiet, Aresti ja bere goreneko puntura aliatzen danean, esan nahiet, harri eta herri, eta ondoko liburuak, alegia, 60tik aurrera, ez da, 60tik, 75ean hiltzan, beraz 15 urte hortan, edo esan dezagun, 70tik, 75etik, 15 arte hortan izan zen, Gabriel Arestiren, beraz, esan dezagun, goreneko puntua. Orduan nik uste, lehenengo gauza, eta hori Zabartinek ere aipatu du, nire ustez, kontuen hartu behar da, Aresti Bilboko euskaltzale bat zala, ezta? Eta gaina frankismo garaian, ezta? Orduan, nik uste, oain momentu honetan, batez ere gazte jendia eta giro ura ezagutu etzuenak, ezin dezaken nire ustez ondo ulertu zertzan ura. Orduan, sentidu hortan, Aresti sortu zen, alde batetik frankismo garaian, bestetik ziaro erraldunuta daon eta zeon Bilbo hortan, bestetik PNV-ko jendez inguratua, eta PNV garai hartan izugarria folklore kutsua hartzen zuen Bizkaia nire ustez, eta orduan berak horren arabera definitzen da, ezta? Beraz, alde batetik PNV-en kontra, baina amorratua, nik ezagutu nunean beraz Bilbon estudianten nintzanean, eta Aresti orduan, ni baino 3 urte gazteago zan, nire ustez, lehenengo puntua zan anti-PNV, ez da? PNV zan benetan mamua. Baina PNV ikusi behar da zertzan garai hartan, ez zerretzun egiten, han Bilbon, euskera kontuan doitan batez, baina mugitu ere, ez esan egiten, momentu hartan, PNV guztiz gelditua zeon. Eta orduan, Arestik, gaina saltzen du hori bere idazkietan, ez da zuek aberria saldu dezute, eta holako gauzak, orduan definitu zen erabat kontra, eta nire ustez konprenitu behar da, garai hartan sartuta, eta Bilbo hartan sartuta, eta Bilboko PNV ezagututa batez ere garai hartakoa, nire ustez nahiko normala zen Arestien posizioa, eta proba da beste asko ere, Xabier Quintana ere, holako zerbait arkitu diteke beregan. Eta noski, nik usteet, garai hartako abertzale guztien artean, eta segurazko, nigan ere, segurazko holako zerbait ikusi diteke, alako tensio bat edo, hauek zera idia hemen, eta barrezta. Eta orduan nik usteet hori garbi daula. Eta gero, beak argi eta garbi izaten du, kantatzen diat Bilbotik esaten du alako batean. Eta beste batean, herri mindu horren alde sentitu nuen nire harima. Esan beti definitzen da, beraz, Aresti Bilbori buruz. Orduan horrek dudaik gabe markatzen du asko. Esan erdalduntasun hori, gero famili guztia PNV-koa zuen. Hori ere ez daztu behar. Bere familian, Arestik berak kontatzen zuenez, denak ziren PNV-koak. Eta oso ondo ezagutzen zuen, beraz PNV-ko giroa, bintzat Bilboko PNV-ko giroa oso ondo ezagutzen zuen, bazekin nolakoaz ziren, eta orduan berak guztiz kontra definitu zuen bere burua, eta hori nire ustez datu oso importantea da, bera ulertzeko, ezta? Orduan, honek ekarri zizkion, Arestiren nire ustez alderdi negatibo asko, eta nire ustez urte batzuk pasa dira, esan egin kontuatzen zeate, ia, 8-9 urte dira Aresti hiltzala, eta nire ustez momentu honetan gauza batzuk esan ditezke, espero dut hemen ere istilurik jarri gabe, baina nire ustez gauzak esan behar dira dian bezala, ezta? Nire ustez dian bezala, ezta?
Zera, alde batetik ne ustez poeta, Aresti poeta ona dela eta ne ustez danak aitortzen dugu. Eta horri buruz elitzateke segurazko hemen polemika izango. Hora, nire ustez Arestiren fama ez dator, edo behintzat garai hartan, etzan etorri poeta zeukan alderdi horretatik. Edo behintzat etzan alde horretatik bakarrik etorri. Eta nik esan nuke batez ere etzala alde horretatik etorri, baizik eta hemen zeon polemika oso famatu bat, eta oraindik ere nolabait egiten duna, alegia planteamendu abertzaleak edo planteamendu esan ezagun sozialista abstraktua edo nolabait esateko, ezta? Orduan, problema hortan, eta garai hartan hori problema bizia zen, eta azki zute bestela, etaren estizioak eta gauz horiek kontuan hartzea, Arestik zuen behin ere hartu, esan ezagun abertzaleen bidea, ezta? Hemen Juanitos berak aipatu du, Blas Oterokin zeukan hartu emana eta laguntasuna, eta horrek ere erakusten du zeola olako zerbait. Esate baterako zuek jakingo bazen dute, ni Mujik Arzogen lagun handi izan naizela, harrituko zinetek, esan, posible, ez da? Txilarri Mujik Arzogen lagun handia da. Oso horrela da, ez da zeniet, tensio hartan, oindik ere gehiago, ez da? Orduan hori kontuan hartu behar seinaleak dira, ez da? Gero bere planteamentua, bera euskaltzalea esan dudai gabe, eta hain zuzen ere euskaltzale radikala zelako esaten zuen, Bilbo, Etxabarri eta Barakaldo erdalerria dira, hori gezti Euskal Herria. Gero beste puntu batean, Tutera ere ez da Euskal Herria, Balmaseda ere ez, Baiona judu herri bat izan da. Eta azkenean, Aresti gelditzen zen bazirudien, eta gaina esan egiten zuen, bazirudien azkenean Euskal Herria behentzako zala Gipuzkoa, ez da? Gipuzkoa, garrik, edo olako zerbait. Pizkanaka, olako reduzionismo bat egiten zuen, eta hori oso arrisku herria zen, gara hartan. Gero, ikastolari buruz ere, naiz eta Aresti ikastolari munduan egon, hala ere oso kritikoa izan zen, eta probaik handiena da, bere bi alabak ez zituela ikastolala bi aldu. Eta okerrezpanago, ez dakit Euskaldun berriak ezpadian nintzat, emaztea gaina erdaldunazun, ez dut uste, beraz, Arestien etxan erdeaz iken zen. Bea, nahiz eta bera izugarri euskaltzalea izan, etxean erdeaz bizizan, be alabak ez zuten euskaraz ikasi, guztia, oso sintomatikoa esan ezagun dela, ez da. Gero, imposizio problema hori, imposaketanen problema benetan Aresti sekulako kezka ekarri zizkion. Ez da baterako nik hemen dauzkat frase batzuk eta irakurriko dizkizuet, esate baterako, esaten du Arestik alako batean argien, ez da? Gauza batez bainago konbentzituta, Etxebarriko San Antonio auzoan bizi diren erdaldunen aurrei Euskal Eskola batera bultza eta obligatzea deretxoaren kontrako bidegabe bat dela. Beraz, hemen duzute, guztiz, inposaketaren teoria onartzen zuen, ez da? Hemen ezin da inposatu, beste puntu batera esaten du, baina kale arte honetan, Bilbo, Etxebarri eta Barakaldo, erdal herriz mintzo da, guria dau, dauden erdaldunentzat, Euskal Eskolak zabaltzea eta bertara erdaldun umeak bortxatu eta behartzea, hori fascismoa da. Beraz, Arestirentzat ikusten dezute, nola planteatzen zuen Euskaren problema herri hauetan. Arestirentzako beraz, ez zeon inundik ere gaur eskubide territorialak edo esaten dituen horiek momentu honetan, Belgikan edo Finlandian edo Kanadan edo Suizan edo mila lekutan edo Jugoslavian edo nahi, dezuten leku guztietan aplikatzen dian eskubide horiek. Esan diet, hemen lurralde euskalduna da, hortaz hemengoak eskubide guztia dute, lurralde guztian halako errekuperazio fenomeno bat bultzatzeko. Aresti horren kontra jartzen zen erabat, esaten zuen hori, ikusi dute fascismoa zala esaten du. Momentu hartan, hemen estado de excepción zeon momentu hartan, gauz horiek esatea oso gogorra zan eta horrek ekarri zizkion sekulako etxaiguak eta gauzak, ez da. Gero, gauza hauek esateako kapitalismoai buruz Arestik hitz egin zunean, behin ere etzun esaten gauzak hola daude eta hortaz hola daude eta punto. Beti, ikusi behar da hemen nola izan den klase zapalkuntza bat, klase zapalkuntza horre ekarri du hemen, klase zapalkuntza horre ekarri du hemen dugun egoera, beraz, justizik gabeko hau eta bar, eta hortaz horren kontra sozialismoa ekarri behar da, egin behar da irautza eta bar, hori guztia onartzen zuen. Baina Euskal Herriari buruz behin etzuen esaten, hemen hola gaude, hemen zapalkuntza nazional bat izan delako, horri buruz beti isilik gelditzen zen, horri buruz beti deskribapen hutsa egiten zuen. Osea, klase arazoi buruz behin etzuen egiten deskribapen hutsa egiten zuen, deskribapena eta bilatzeitun kausak eta proposatzen zuen irautza egitea. Gauza hobetan ez, gauza hobetan, gauza kola daude, euskara galdu da eta punto, hemen ez da ezer gertatzen, ez da. Eta hori da, ustez, askotan ere, aipatuko zaion, beste puntu egitako bat, ez da. Gero, garbizalekeriaren asuntuan ere, dudarik gabe, Arestiren garaian, eta ez Arestiren garai hartan danok, eta
En fin, uste, hemen daula Alfonso Irigoyen bai, eta gu Bilbon biltzen ginean, esan egitu hain dela urte pila batea, oso zarra garen ezkero, biltzen ginean igotzen ez, Alfonso Irigoyen berak ere oso garbizale aldea jotzen zuela bolada batez. Eta ni neue bai, eta bar, ezta? Eta orduan, Aresti Estatuako honen kontra jarri izan, erabat, eta arrazoi guztiekin, eta hortan arrazoi izun. Ze gertatu zen, gauza hauetan gertatzen dena. Hain zuzen ere, azpimarratu nahi ez, hori gainditu behar zala, joan behar zala euskera herrikoi batea eta bar, nire ustez dudarik gabe askotan Aresti pasatu ekin zen, eta ekin zuen azkenean, beste muturdetaraino joan, eta azkenean reakzioak sortzen zituen, hain zuzen ere, gehiagi joan zalako. Bueno, Estatu Batuetako Euskal Idazleen elkartea montatu denunean, eta batez ere montatu zen Arestiren eraginez, eta izan zen batez ere euskera batua bultzatzeko asmotan, nik batzaiz nolako eztabaidak izan nituen, eta nik neuk ere bai Arestirekin, berak izan duzun Euskal Idazleen elkartea ez zula onartzen. Jarri bezala Euskal Eskritoreen zera elkartea. Baina, bueno, hola jartzekotan, jarri ezagun Euskal Izkiriatzaileen, edo Izkribatzaileen elkartea, horiek baitira Axularrek eta literaturan agertzen direnak, edo bestera nahi bade jarri ezagun Euskal Ekribenen elkartea. Ez, kasualidad bezala eskritorea proposatzen zuen, ezta? Eta orduan horrek, ematen zion alako espainolismo kutsu izugarri bat, gehiagiz gualdu nahi gabe, baina jende asko jartzen zion kontra nire ustez arrazoi horiengatik, ezta? Gero, beste puntu bat aipatzekotan, oso harrigarria da, Gipuzkoan ez baterako, manzanaz hil zutenean, ni goatzen naiz, ni kanpoan nengoan, baina goatzen naiz, Gipuzkoako figura nagusia, ura kondenatzen, eta bar, izan zela Antonio Arrue. Eta Antonio Arrue zan, kablista, frankista horietako bat, Antonio Arrue izugarri ondo moldatzen zan beti Arestirekin. Eta hori jendeak ez zuen ulertzen, baina nola izan diteke horren hartu eman onak izatea Antonio Arrue bezalako batekin, ez da? Orduan, nik uste dut, hori oso sintomatikoa dela, ez da? Beste gauza bat, zuek ez dut ezagutzen, baina nik bai, ez da, eta hemengo beste batzuk bai. PSek, Partido Komunistak, beraz, Euskadikoak teoria, baina PC Komunista Espainolak, 1975 aterazun errebista hau. Arragoa, ez da? Arragoa. Eta Arragoa izena gaizi oso ondo jarri eta zeukan, Arragoa beraz el crisol de la nueva nacionalidad vasca, que se está montando en estos momentos, eta, problema nazionala noski, hau entzako etzion, ez da? Eta orduan, hemen, Arragoa hontan, hirugarren numeroan, artikulu guztiz aldekoa, Blas Oteroren alde. Eta laugarren numeroan, beraz, hemen daukatan numero hontan, hemen dezute Arestiren aldeko numero bat. Ez da, artikulu bat hemen, batez ere teatro obra bati buruz, eta ez da balio duen irakurtzea, baina, Aresti oso gizon interesantia da, oso gizon sakona, oso abar, ez da? Eta momentu hartan, hori agertzea ez zan kasualidade bat, ez da ze horri aldetan daun, ez da balio duen ere, denbora gehi, pasatzea, 79an, nahi behaztei, irakurriko dizkizuet, alako frase batzuk, ez da? Eta hori, esate batako, antzerki hau irakurri ondoren, kritikalari bakoitzak arkituko lituzke akaz batzuk, baina hori gutxienekoa da teatro lan horretan, eta akaz horien gainetik merezimendu eta txalogarritasun handi bat agertzen da. Eta nik uste gaina hori egia dela. Baina, karo, hemen, Arragoan ez zuten jartzen PSkoak hori kasualidadez, baizik eta Blas Otero orbita hontan zebienetako, eta bar, ez da, Gabriel Aresti idazle argitzu, sakon eta lainenekoa dela deitzaigu, eta bar, ez da. Honen errebistan, 7. numeroan, aterazan artikulu bat, Txillardegi y el solipsismo lingüístico. 32 orrialde, ni jarriz, burgues, txovinista, racista, eta nahi usten guztia. Orduan, klaro, hori guztia, kontestu hortan jartzen behar zute, kontuatuko zeate, hor bat zeola zerbait. Eta hain zuzen ere, errebista hau agertu zen guztiz, Branka agertu zen garaian. Eta Branka agertu zen, etatik atera ginean. Hori guztia lotu behar da, ezta? Eta hori da, nire ustez oso kontuan hartu behar dana, ezta? Nik ezagun okeiz batez politika gaietan, nik esango dizuet hemen, ez dut ustez sospetxoso danik inoentzako, l'imperealisme estado supreme du capitalisme, Lenin. Hemen esaten du Leninek, ezta? La ideología imperialista penetra igualmente en la clase obrera, que no está separada de las otras clases por una muralla de China. Si los jefes de la copartida tal, entonces serán tratados a justo título, en fin, como social imperialistas, es decir, socialistas de palabra e imperialistas de hecho. Orduan, nire ustez, politika mailan, Arestik, eta behar batzuk ez dauden ekin konforme, nire ustez, Aresti izan zen sozial imperialista bat, politika garaitan, ezta? Eta momentu haietan oso larria zen, eta burruka garai hartan, eta guain bai, ezker aldean batez ere, problema nagusia hori da.
eta ne ustez horri buruz alderdi okerra hartzea, klaro, ne ustez Arestiren kontra problema handia da. Baina hau esan da, Aresti esan behar da, lehenengo goza, bere garaiko gizona zela. Garai hartan hemen sozial imperialista zen, esango nuke moro muza ere bai, danak, ez da? Izugarri izan zen alako paranoia kolektibo bat bezala, olako ustakinik izagertatu zen, danak ateatzen zian komentutik, kertzen zuten Biblia ez da gizerta jartzen zutenan Marxen obra, baina Marxen obra ez espiritu kritiko batekin, eta Marxen obra espiritu kritiko batekin oso ona izango litzateke. Baina hartzen zen guztiz ideologikoki eta egiten zen guztiz beste klerikalismo bat, ez da? Orduan, nire ustez, Aresti izan zen beste guztiak bezala, nik esan nuke gehiago dirudiela, ezagunago delako, baina nire ustez, garai hartan hemen Euskal Herrian, 75etik 70 eta Burgosko prozesu bare sartzen da hortan, herri hau zen sozial imperialimoen paraisua, ez da? Eta, noski, Aresti izan zen giro hartako biktima bat, ez da? Baina hori esanik ere, oain goazen gauza positiboa ikustea, ez da? Bilbon, garai hartan, Euskaldun berri bat sortzea. Euskaldun berri bat eta euskara menderatu zuen bezala lortzea, hori da ustez Arestiri onartu eta txalotu behar zegoen gauza importante izugarri bat. Gero, berak, ideia, hola, esan dezagun nahastuta politika mailan izanik ere, nola Arestik bere produzioa guztia edo ideia guztia euskara zein zuen, hori ere eskertu behar zaioz eta Aresti izan dela ere, Euskal Herriak emandun politik handienetako bat, gutxienez espaldi honetan. Eta nahi ustez hori guztiz positiboa izan da, dudarik gabe. Beste gauza bat, hemen PNV-en bidetik eta zeon giro ultramontanoa, horren kontra Aresti burrukeitea egin zuen bezala eta ausardia arekin, izugarri importante izan zen herri hau ideia ultramontano eta karlista edo neokarlista horietatik ateratzeko, nahi ustez hori ere esan behar zaio. Batuaren arazoan, nahi ustez Arestik bere kontradizioa jarri zuen, egizute askotan, C idazten zuen, Afrikatuan markatzeko C, eta hola, pixka bat, nahi ustez penubekoa benuantatik ateratzeko, ezta? Baina, dudarik ez dago, Arestik zeukala Euskara Batuaren kezka, inork ez bezala, edo behintzat beste guztiek, edo beste batzu behintzat genuen mailan. Eta egia esateko, nahi ustez, Baionan, Euskal idazkaritzaren inguruan, montatu zen biltzarre famatu hartan da, 74ean batetik, eta hemen, esan dezagun barruan, Arestien inguruan eta Ermuako zina eta hori guztia, hori izan ziren hemen Euskara Batua abiatu zuten indarrak, eta hortan nahi ustez, dudaik ez dago, Arestik izan zura parte izugarri importante bat. Gero, ezkertar planteamendu horietan ere, eta poesia sozial eta hori guztia, hemen, baserriko giro idiliko ura bukatu eta hortan sartzeko Arestik egin zuen, dudarik gabe aldatu egin zuen giroa, eta hori ere guztiz positiboa izan da. Gero berak esaten zuen, eta hortan ez da bat ere formalista, esan zuen poesia mailu bata, eta hori da bere hitza, ez da mailu bata, beraz, berak oso ikuste uste bezala, hola, esan dezagun, konbateko zerbait bezala hartzen zuen, ez da, arma bat bezala hartzen zuen poesia, eta nahi ustez hori ageri da bere poesietan, eta hori ere, dudaik gabe oso positiboa izan da, nahi ustez beraz, gauza guztiak oso positiboa izan dira, eta bukatzeko nahi ustez Aresti badin bazituen paradojak, eta bazituen, eta ez da bakarra, unamuno ere olako zerbait izan liteke, eta Miranda eta horixe berdin, ez da? Barik esango nizueke, nik nire aitaren etxea defendituko dut otsoen kontra eta bar, poesia hau idatzi duen persona bat, benetan ustez gure herrikoa zan eta gure herrikotzat errebindikatu behar dugu, eta gaina nik bere obran, nik poesia hau onartuko luke Aresti definitzeko, naiz eta giroaren eraginez nire ustez, batzutan nahiko desbideraturik ibili badi bazan ere. Angel Zelaieta. Gabon. Ikusi izan ditut Txillardegi hizketan ari delarik, zenbait aurpegi begiak oiden baino gehiago zabaldurik eta zenbait buru eskerrezkume mugitzen, beraz espero dut elkarrizketan horiek hitz egingo dutela eta dirudienez zerbait galdetzeko asmoa daukate. Beraz, itxaron egingo dugu jenteak zer esaten duen eta espale torre zer behar bada nin neuk olako erreparatxo batzuek agertuko nituzke. Labur hitz egingo dut eta ez dut nahi Arestiri buruz orokorrean edo zabal xamarrean hitzik egiterik. Hemen ikusten ditut gazte batzuek eta baita ere literatur sale batzuek eta
bereziki hoientzat plazaratu nahi nituzke ohartxo batzuek. Neuk uste badagoela Arestiren poemagintzan olako garai bat oraindik gutxi argitu dena. Sarasolak eta Juaristik berarekin batera esana daukate Arestiren posibleki poemariko berenak gitxien ezagutuak direla. Nik ez dakit hori, baina bai neu ere eurekin batera nator esateko benetan gutxi ezagunak direla. Eta gainera irakurtzeko ere oso gaitzak eta ez direla errez ulertzekoak. Arestirik nire ustez 1949 18, 19 eta 60 argitara ematen ditu poema batzuek antza handia daukatenak euren artean eta justo horretxeek dira gitxi ezagutzen ditugunok. Maldan behera, orain gehiago ezagutua behar bada, bere lan guztiak argitaratzean Ibon Sarasolak egin zuen hitzaurreari esker, baina berarekin batera badira beste batzuek hortxe ingurukoak oso ez ezagunak eta era berean oso ulergaitzak eta era berean ez daukatenak oso antz gutxi baino geroko bere literatur produzioarekin. Juanitok ikutu aipatu ere egin ditu 3 bizkaitarra. 3 bizkaitarra bat 1949 argitaratua, jakina pentsatu behar bada urtebete lehenago egindakoa dala. Hau 1949 argitaratutako honek dauka sarreratxo bat eta gero dira 32 bertso. 32 bertso hauek dira batzuek 8 txikian eginak eta beste batzuek 8 handian. Hori komentarista guztiek aipatu izan dute, nahiko gazterik agartzen duela Arestik bertsolaritzak erabiltzen dituen formen ganako saletasuna eta forma horiek erabili ere egiten dituela. Bizkaitarra bat honetan beste puntu interesgarri bat da Barrutiaren teatroa agertzen dela, Barrutiaren teatroko hitzak eta esaldiak osorik kopiatuta ere badaude, eta Meli, Txillardegik lehen aipatu ere egin duena, Meli Esteban bere emaztea. Bigarren bizkaitarra, urte berean argitaratua, bigarren bizkaitarran ere agertzen dira 8 txikiak eta 8 handiak. Era berean agertzen da Irigoyen, ez Alfontxo, anaia, eta bigarren bizkaitarra honetan, nire ustez agertzen da gauza interesgarri bat. Egunotan, zerbait hemen esan behar dela eta begira ibili naiz, eta pentsamentura ailegatu naiz, ez dagoen bigarren bizkaitarra honetan, zeinbait argibide ulertzeko maldan behera eta ulertzeko euskal zuzenbide debekatua eta ulertzeko 200 puntu. Garai hontakoak denak eta denok esan dudan bezala oso gitxi ezagutuak, oso gitxi aztertuak eta ikertuak. Bigarren bizkaitarra honetan agertzen da eremua, beste poema guzti horietan asko agertzen dena. Bigarren poema honetan, baita ere, bigarren bizkaitarra honetan, agertzen da beste Arestiren ezaugarri interesgarri bat nire ustez, eta da, Aresti nire ustez ezer baino lehen eta gauza guztien gainetik da literatur salea. Parentez artean hori bai esan behar diot Txillardegiri oraintxe danetik, agertu dan ezkero Antonio Arrueren adizkidea zela, inoiz esaten zuen berak, argiak argiekin alkartzen dira. Eta nire alaba, ni baino argiago dena, eskolan elkartzen da argiekin. Parentesa itxi egiten dut. Baina bai biztan dago, berak literatura maite zuela, eta bigarren bizkaitarra honetan agertzen da hori, nola txikitan ere irakurtzen zituen ipuin klasikoak eta bar. Era berean, bizkaitarra bigarren honetan agertzen da Jesus eta Maria. Orduan, Sarasolak aipatzen duen Nietzscheren eragina eta Nietzscheren Zaratrustak honela hitz egin zuen eta bar, bueno, hori estudiatu inberko da, baina hemen behintzat agertzen da garbi Jesus eta Maria zitaturik. Era berean, hemen, bigarren bizkaitarra honetan agertzen dira beste gai batzuet dira zigorra eta gauza kuriosoa agertzen da fedea galtzen duela, dirudinez fede erlegiosoa.
eta fede religiosoaren ordez jasotzen duela beste fede bat, eta da jaioterria. Bigarren bizkaitarran agertzen dena, jaioterrian sinesmena hartzen duela. Eta amaitzen ditu bertso horiek esanez, eskaintzen diola jaioterri horri bere plumea. Baina, Aresti ez da amaitzen 60an, gero agertzen dira beste testu batzuek, agertzen da mailua eta hori, baina hemen ona arte behintzen nire ustez agertzen da literatura estetika bezala, ez dut uste momentu honetan denik mailua. Gerotxoago argitaratzen du 3. bizkaitarra, eta 3. bizkaitarra honetan segitzen du bertso herritarrak daukaten formak erabiliz, hasieran esaten du 9 puntuko bertso berria lantzen duela, edo 9 puntuko bertso berrian egiten dituela bere 32 bertsoak, edo estrofak. Parentesi artean, han agertzen da, hau da nire 5. bizkaitarra. Ez dakiz zergaitik esaten duen 5. bizkaitarra, besteak argitaratu gabe gelditu direlako, ez dakit. Hor agertzen dira gero justo garate, eta zenbait gauza gehiago, eta azken erutz agertzen da tematika berezi bat bezala euskara. Orduan, bizkaitarraren inguruan nik bi gauza azpimarkatu nahi nituzke. Ez-etedan, batez ere, 2. bizkaitarra, ez-etedan bertso edo poesia gintza errezago bat, ulerterrezago bat, zein da esatea bezala jendeari begira, nire maldan behera, 900 puntu, eta zuzenbide debekatu eta bar, ez dituzu lertuko berehala, baina klabeak hemen topatu behar dituzue, 2. bizkaitarran. Hau, botatzen dut hemen batez ere estudiosoentzat. Eta azkenez, garai honetan argitara ematen duen beste poema bat 200 puntu. Ibonek esaten du hitzaurre horretan, uste dut, okerrezpanago, 200 puntu hau, argitaratu zen Santi Onaindiaren Olerti aldizkarian, 200 puntu hau zela zuzenbide debekatuko zati bat. Nik ez dakit horren berririk, baina ez dut uste, hor uste dut ulertze bat dagoela. 200 punturen forma, 200 punturen gaia, ez da nire ustez zuzenbide debekatukoa. Zuzenbide debekatuan, ja, Michelena berak hitzaurretxo bat eginez argitara eman zuen Eganen, eta han aipatzen zuen nola Angela Figueraren eta eragina ikusten zela eta poesia soziala agertzen zela, baina nire ustez 200 puntun ez dago hori orain dio. 200 puntu niretzako maldan beherarekin adizkide da. Ez daukat fotokopia gitxi baina nahi duenarentzat eskaintzen ditut, zeren eta hitzez, ez tablero horik ez zer gabe oso gaitz izango litzateke azaltzea. Bi hitzekin bakarrik, 200, zuentzat dira. 200 puntu hau da muestra bat, ez dakit posteko ala tristatzeko. Esan nahi dut, 200 puntu honetan, Arestik adierazten duen formarekiko maitasuna, eta adierazten duen maisutasuna, eta adierazten duen maitasuna formarentzat, hori hor agertzen dena, galdu egiten da hurrengo poemagintzan. Geroago poemagintzan, oroar, gero ere baditu horrelako exhibizio formalistak, ez da agertzen zen, eta Harri eta Herrin ere, badago 2. partea batez ere, Iparagirreren Bosian egindako bertso luze batzuetan, agertzen da horrelako formalidade aldetiko lan oso landu bat, baina uste dut ez honelakorik. Hor, batez ere paperak hartu dituzuenok, bizkor ikusiko duzue, nola egiten dituen 200 puntuak segituz bertso txikia edo sortziko txikiaren antzeko zerbait eginez. Dira, 3 bersotako, 3 lerrokadatako bertsoak edo estrofak, eta egiten ditu lehenengo 6
eta 7 segidan, gero 7 eta 6, gero 6 eta 7, eta horrela gurutzatuz, berreunera ailegatu arte. Bestalde batetik egiten du, lehenengo bersoan ematen du rima bat, hirugarrenean errimatuko duena, baina bigarrenean agertuko da, hurrengoan berriz errepikatuko duen rima bat. Esan nahi dut, biztan dagoela hemen horrelako Arestiren kapasitate bat eta maitasun bat gauzak forma aldetik oso txukun egiteko. Berak esan ere egiten du, ez bertso hauei buruz, ez dut uste, beste bertso batzui buruz esan ere egiten du. Oso olako itzaurre moduko luze eta oso arestiar baten, oso fantastiko baten, esan ere egiten du. Deklarazio hau, bertso esten hitz neurtuan dago eskribiturik. Joanek, Aresti segitu dutenak ezagutuko dute Joane pertsonaje hori, Joanek etzekien esanik neurtzen, baina hitzak bai. Hitzen neurtu hauek 1291 dira, esanak gehiago. Hori izan nahi nuen bakarrik, uste dudala, hau dala, posibleki, Arestiren poemagintzaren momenturik oberena, 1900 eta 1958tik 1960 eta hor gelditu den poemagintza hori oraindik nahiko ilun izkutatu eta geroko Arestiren ospe eta fama handiak isildu eta izkutatu duena, hori uste dut ulertzeko berak ere, batez ere Bizkaitara bian, ematen dituela giltz batzuek. Amaitu dut. Iruditzen bazauzute, orduan orain elkarrizketa moduko zerbait egingo dugu, hitz egin nahi duenak, altxa dezala eskua, etorrekoa jarriko ditut eta ikusiko dut. Bukararako, Nik uste dut hainbat gauza izan direla Arestita zain zuzenak ez direla. Bueno, nik uste dut Arestitaz hainbat punto eta personalki ere ukutu direla eta hain zuzenak ez direnak. Euren artean, bueno, bat izen da, Aresti bere euskalduna izen zala, baina inguru ezuela hain premiñezkoa ikusten bere inguru euskalduna izen edo. Hau da, punto konkreto bat esan da alabak ez zutela euskararik ikasten. Egia da, alabak ez zirela ikastola batera joan. Kontra zegoela ere bai, baina alabak etxean euskara ikasten zutela ere bai. Ikastolaren kontra zegoen segaitik. Ikastolaren kontra nik uste dut burgesiaren semeak sartzen zirelako. Eta hori momentu batetan baino gehiago ikusten zen. Ez euskeraren kontra zerbait zeukalako. Eta zer esaten zuen hor irakurri da, hori, euskara, umeari euskara osorik sartzea, hori zala gogorkeri bat. Baina nik uste dut hori horrela azterturik ez dela nahikoa izango. Gaur egun ere planteatu da ikastoletan numea sartzea, guraso erdeldun batzuen numea sartzea gogorkeri betala eta antipedagogikoa dela. Eta beti esan dugu, Aresti profeta zala gauza batzutan euskara batuarekin eta bar, eta horretan ere nahiko profeta zala. Ze berak ikusten zuen, barakaldo bat ikusten zuen bere inguruko seme alaba batzuk eta momentuaretan sartzea giro euskaldun oso batetan, ez zuen horrela ikusten. Eta ikastolaren kontra zeukan punto batzuk, baina ikastolak, hori, berak ikusten zuelako euskara sartu behar zala eskola publikoan, holako ze bat. Beste punto bat aipatu dana da, PNV-ren kontra zegoela momentuaretan ezer bere zuelako egiten. Nik esango nuke Arestik euskalduna zala, baina batez ere klase borrokaren kontra zegoela.
eta momentu horietan, hori, eta beti bezala PNV ikusten zuen, burgesia bezala eta horren kontra zegoen. Gero hainbat minutu egon gara entzuten, hori, eskritore hitxataz edo ez. Eta nik uste dut hori txotxolakari bat izen zala eskritore sartzea edo ez, baina Aresti oso ausarta esan lez eta sartzen zuen eskritore hitza segaitik, akulu bat bezala, beti zebilelako akulu batekin bortxatzen, eta hori, erdiko bide bat sortzeko bera izen behar zan beti akulu hori. Eta ez zuela zer berezan Euskadiko zapalkuntzataz. Nik uste dut oso argi zeukan lez, klase borroka bat aurrera eraman behar dela, Euskadin ere ikusten zuen hori. Eta nik uste dut ez dela gauza gehiegi azaldu behar. Ze bere lanarekin nik uste dut euskeraz, bere lan guztia euskeraz egin zuela, euskeraren alde zegoela argi dagola, eta nik uste dut Euskadiren zapalkuntzaren kontra argi dagola zegoela, hori klase borroka baten alde zegoelako. Eta nik uste dut hori, neiko traketz gelditzu dela Aresti azalpen honekin, azalpen personal eta laburtsu hauekin. Juanito San Martinek zerbait esan nahi du honi buruz zerbait. Bueno, baintzat gutxienez puntu bat zuritu. Nik esan dut Arestingan gizartean arkitze zitu alaberak kontraesanak gaur orain bizi ditugunak. Baina bat zituela bere-bereak ere barnean. Da gauza askolan detailetan sartzerik ez du nahi izan, baina bai esan behar dut Arestik badakigu danok lan hona egin zuela, batez ere, esan duzu Barakaldo aldean hain zuzen, zentro gallegoan hitzaldiak ematen zituan, gallego literatura konprendiarazi egin zioten, da handik Euskal Herria maitatzera etorri ziren, eta gure herria errespetatzera, han zeuden gallegoak, eta gainera asko euskeraz ikasten jarri ere bai. Hor aldetik lan hona egin zuen. Gizartea holan ikusten zuen, baina bere problematika partikularrean, puntu bat zuritu behar dizut. Berak esaten bazuan ere kanpoan, ikastolak burgesena zirela, partikularra zirelako eta publikoa bihar zegoela, hori ideal urrutiko bat izango zen, guk ala nahiago genuen beste askok ere, baina zoritxarrez publikoetan ez egon ezer egiterik eta ikastolak sortzen lana egin genduan. Eta hortaz nik berakin eztabaida handiak izan dituan. Hain zuzen, puntu hori artikulu bitan aipatu zualako hirugarrenik ez zuen atera. Haren errazoia zen, adendan ere bitarteko eztabaida, telefonoz, Bilbo zegoen garaian. Eta hau zen, burgesa zirela ikastolak, garai hartan, momentu hartan, bere alabak monjen kolegioa bialtza zituan, ordainduta, ikastola baino gehiago pagatuta. Hori egia da, egia zorzaio gauzari. Hori zalata mobitu zen, hori zalata Bergarara joan zen lanbila, bere familia euskaldun du nahidik, Bergaran aurkitu ezik, Eibarren aurkitu zuen. Baina bizitzaren kontra sentiduak zelan etortzen diren. Eibarren hasi zen lanean, hain zuzen, lantegi buru nahikoa txarra tokatu zitzaion, ez persona txarra, baina baizik beran Arestirentzat. Aresti sartu zenan, administrazioko buru, hori da, gerente orde bezala. Baina gerente zena ero nagusi printzipala zen, noizbait komunista izandakoa, baina gero diritu zena. Eta bere Euskal Harria poemetan agertzen dena, zapatilaz esaten diona berakan poemetan jaun hori da. Sufritu besterik ez zion egin, eta orduan Arestik esan zion, zu zara olakoa. Egun baten deitu zenduana Partido Komunistara esana zu. Alako zenbakitako bazkidea naiz eta baja eman behar didazu. Zer bat loteria etuka usadialako. Horrek egiak dira. Baina ura etorri izan beste gabe Eibarre edo Bergara etorri nahi zuan kokatu nahirik bere familiarekin bere alabak euskaldunak izatea nahian. Nahi zuan herriko giruotik sortu. Baina bestalde, baita ere, egia da Bilbon monjetara bialtzen zituela bere alabak. Baina, gizonari hori ere, bere barruko problemak dira. Baina bere barruko problemak, eukin behar dugu kontuan, alaben kasua ez dela beria bakarrik. Bitartean emazte hobe bazegoan.
beren tartean zegoana, nik errespetatu egiten du bere bizitza pribatua. Baina bai, hor utz handia egin zuala dudarik gabe, gehiago ez zuana errepetitu, alde batetik. Bestaldetik, egia esan da, bere gogo, bizia eta sufrimento handienetako bat, bere familia euskaldundu nahiarena zen. Eta horretan zintzua zen Aresti. Da hemen ikustu maigenean liburu bat, inoiz atara ez bazan hobe. Ze hor, zenbait idazlek egin zuten, sei idazle plazara. Da Aresti uste dute oso toki txarrian. Era txarrian, gaina sistematikoki oso gaizki egindako liburu baten. Hori baino errespeto gehiago zorzitzaion Arestiri. Eta hor oso gaizki egina da. Gaizki egina liburua beranen planteamentutik ere bai. Eta tristia da, 18 urte pasatu dirala. Horko, egile batek konturatzeko, aitaren etxearen balioak eta igazko urteko urtarrilean argian artikulu bat idatzi zuen. Ni egon izan ikaragarriak insultuekin esateko, baina, hobeda isildu, gauza asko isildu duten bezala, danok isildu behar izatetun bezala, baina ez dago eskubiderik 18 urte ondoren, orduan ezagutu poema bat. Poema bat hain zuzen, Txillardegik azkenean aipatu duana, eta behar bada abertzale aldetik, bere sentipen osoak jarri zituana. Gainerako kontraesak, batera eta bestera gure herriarena dira. Persona bakoitzarenak, eta danen gainez, nik oso bat esango dut. Inoiz, berak, kostatzen zitzaion, sarri gehien hori kostatzen da, ekilibrio bat zaintzea, egoeraren aurrean. Eta Arestik ekilibrioa azkarregi galtze zuen, gauzak adierazteko momentuan, eta horregaitik egite zituan bere utzak, utza handiak, bere ideologianik ez dukat dudarik, abertzalia zela, ezkertiarra zela, bere herriarekin zintzo jokatu dela, ez du dudarik. Baina utz egite horietan bai Arestik inoiz egin ditu, baina euki kontuan, egin duanean ekilibrio galtze hori, izan da gehienetan, humanismo sakon batek eraginda. Injustizia batek uste zuanean aurrean, ez zegoen harentzat, ez herririk, ez hizkuntzarik, ez ezer. Da nik uste horretan, gu herrian danok asko ikasi jarra dugula. Gizonaren errespetua, begiratu gabe ze mintzatzen den, begiratu gabe ze kolore duan, danen gainetik hori, ez padugu ikasten, hori errespetu hori gainetik jartzen, edo balio hori gainetik jartzen gizonarena, nun nahiko gizonarena, beti gezkibiliko gara. Eta nik uste balore hori neurtzen ez dugula behar bezala jakin edo ez dakigula. Eta Arestik hor zituan bere problemak, ez dakit, ez du jarraituko gehiago. Uste nahikoa esan duela? Alfonso. Barkatu. Hemen badago galdera bat egin diatena, ez dakit azkenera gutxi, baina hain zuzen Arestinen poema bat, Aitaren etxea aipatu dut. Aitaren etxea 17 hizkuntzatan atara da Alemanian. 17 hizkuntza desberdinetan. Eta orain, hau atera du Patxi Ordoz Arizkuren. Nafar irakasle bat, Tubixeten irakasle dena. Tubix gogo unibertsitatean. Da orain 100 hizkuntzatan atera nahi du. Honekin esan nahi du, beti gure herri tipi honentzat, ohoregarri dela, baliagarri aurkitu dela irakasle honek munduan zabaltzeko poema hau, Aitaren etxea. Eta Aitaren etxea gauza asko erakutsiko dugu, eta baita ere Euskal Herritik kanpora gauza asko pentsarazi jente askori gure problemen barruan zelako egoera edo zelako herri bat dugun, eta hori Arestik poema hori egin ez bazuan etzan posible hori lortzerik, eta ez dakit, mundu kulturalian garrantzia handia izango du. Bitan bat, edo bertara etorri, mikrofonoa ez da oso urrutira helduko. Zera, nik labur-labur puntu bi esan nahi nituzke, bereziki Txillardegik planteatu dituen gauza batzuek argitzeko, besterik ez, noa sartzen alako zeretan. Bueno, Txillardegik esan du Arestiren familia abertzalea zela, nik ez dut uste. PNV-koa berak esan du, Ez dut uste. Eta bere anaia bizi du, bere anaia ere nobelista da, erdaraz, eta novela bat ere argitaratu du, eta idatzi ere egin ditu zenbait, eta ez dut uste hori hala denik.
Bueno, edozein modutan ere, nik esan behar dut, Aresti gainera, lehenengo garailean purista zela. Eta Txillardegi ere bai, eta ni ez, barkatu. Bai. Eta ni ez, ez, barkatu. Eta, zera, guk garaiaretan ezagutzen genduen elkar, Txillardegi, hori ondo dakizu, ekinen geundelako. Eta gainera, orduan zu purista zinen. Hori dudarik. Alfonso bai, Bueno, baina esango izu zergatik, zeren eta hemen euskara batuaren kontua aipatzen da, baina hemen badaude zenbait gauza sekula aipatzen ez direnak. Eta nik hori argitu nahi nuke. Bat, bueno, euskara batuaren kontua gerraurreko kontua da, baina horrek ez zuen aurrera piderik egin. Bueno, jakina mundu guztiak ezagutzen du, askoren Gipuzkoa osotua, eta Gipuzkoa osotuaren jarraitzailea Jon Etxaide zen garaiaretan. Eta gainera berak horrela pentsatzen zuen. Eta Plahentziako ipuinak ere Gipuzkoa osotura itzuli zituen. Eta hain zuzen ere grazia gehiago zuten bertako euskalkiareginek ipuinak bertakoak baitziren, eta gero bigarren edizio bat bada beste modu batera. Bueno, baina gerra ondoko euskara batuaren iturriak Krubiren gan bilatu behar dira. Eta hori ez da sekula aipatzen. Eta Krubik lapurtera klasikoaren aldekoa zen. Eta da oraindik. Eta Krubik lapurtera klasikora bihurtu zituen Eusebio Erkiaga, novela idatzi duena, gero lapurtera klasikoa utzi zuen, eta Arruza. Eta nik, Bilboko Ateneoan, Aresti ezagutzen enuela oraindik, Arruzaren klaseetan Lapurdiko euskara klasikoa estudiatu dut, Arruzarekin, nik neronek. Aresti ezagutzen enuela, eta ez da zu ere. Bueno, jakina, Krubik zen garbizalea, eta besteak ere utzi egin zuten hori. Gero Krubik aldendu zen, eta bai Arruza eta bai bestea lengora bilakatu ziren, eta hori eten zen, eta Aita Bilasante ere bai. Aita Bilasantek ere Euskaltzaindiko sarrera hitzaldia lapurtera klasikoak du Krubiren eskolatik. Eta Krubik Parisera joan zenean Bilbotik igez eginik, lapurtera klasikora bilakatu zuen Jon Mirande. Eta nik horretan baditut Txomin Pellenekin diferentzia batzuek. Zer eta uste baitut Jon Miranderen lapurtera Krubiren influentzia beti egon dela. Bueno, eta jakina, nik Aresti ezagutu nuenean Labaienen bidez, Labaien aita, ez semea, Antonio Labaien, zen eta karta bat idatzi zion Labaieni, eta Labaienek esan zidan, nik ezagutzen dut hor Barroeta Aldamarren bizi den gazte bat, eta ez daki zer, badaki zer. Eta, bueno, esan nion, bialduzu Euskaltzen irata, Euskaltzenetik etorri zen. Eta orduan, Arestik, bazuen idatzirik, nik ez dut uste gordeko denik, badakizue, Aranagoirik numerazio berritzearen gauza bat du, eta orduan ez da esan behar da berramar, irurramar, edo ez dakit nola den, zehatz. Bueno, Arestik, Aranagoiren gauza hori ontzat ez harturik beste numerazio sistema bat zuen, Euskararena ere aldatzeko. Horrekin esan nahi dut zebidetan zegoen Aresti. Claro, Aresti, orduan Euskaltzaindian zegoen teatro talde bat, txinparta eta euskarazko klaseak ematen ziren, da bazen euskaldun giro bat. Eta jakina, Aresti sartu zen euskaldun giro horretan, eta hortik dator Arestiren evoluzio guztia. Alderdi batera utzirik, literaturako autoreetan duen influentzia. Beraz, ez naizari horrezaz beste giro batez baizik, hemengo giroaz. Orduan,
Aresti sartu zen giro horretan. Jakina, bere familia ez zen abertzalea, ez zetorren abertzale mundutik, eta orduan hor sortzen dira, zeren eta hango taldea bereziki abertzalea zen. Abertzale klasikoa, oraindik ez zegoen orain dauden diferentziak eta alako zerak. Bueno, orduan gehienez ere egongo zen, PNV-koa izan edo zerekoa Akzion Baska edo gehienez ere. Eta orduan, gainera, hasi ziren egiten bertsolarien txapelketak. Eta bai Bizkaitarra, eta bai guzti horiek, eta bai Maldan Behera osoa, bertsolarien munduko neurriekin berak antolatu zuen zerbait da. Eta orduan, gainera lehenengo momentuan, Aresti hasi zen lapurtera klasikoarekin. Ulatzen duzue. Eta orduan, ja gero bestelako evoluzioak datoz. Eta nik uste dut importantea zela gauzau aipatzea, eta aipatzen dut, besterik ez. Hau nola baita esateko Arestiren prehistoriako zerbait.